Kaixo guztiei, bideo honetan ikusiko dugu oxoazidoak zelan diren modu sistematikoan. Badago aurretik bideo bat, uste dut dela kanaleko listonetako 14 eta 15 deitzen direla oxoazidoak eta oxoazidoen adibideak, eta horietan ikusten dena da izendapen tradizionala. Dela nahiko zailagoa. Izendapen sistematiko nahiko erraza da, baina espera hemen azalduko dugu. Gogoratzen dugu oso azkar, oxoazidoak direla hidrogenoa, ez metala eta oxigenoak batzen direnean. Eta beti orden honetan jartzen dira. Aurretik hidrogenoa, bukaeran oxigenoa eta erdian ez metala. Eta izan aldituzte azpindize ezberdinak. A, B eta C jartzen dituenak, baina gero izatez zenbaki ezberdinak izango direnak. Izendatzeko modua hemen jarrita dago, baina errazago izango da adibideak ikusita. Lehenik eta behin, jarri behar dugu hidrogenoaren aurrizkia. Begiratu behar dugu hemen agertzen den zenbakia. Kasu honetan hemen ezer agertzen ez denez jarriko dugu bakarrik hidrogenoa. Eta ondoren parentesi artean begiratu behar dugu oxigenoak behan daukan zenbakia. Bera aurrizkia jartzeko, kasu honetan ezer ez daukanez jarriko dugu oxido. Eta azkenik kloroaren kasuan beti jarri behar diogu ato. Aurreko lehen komentatu ditudan bideoietan zinetan tradizionala ikusten genuen aukera ezberdinak zauden ato, klorato, klorito, hipoklorito eta horrelako gauzak. Kasu honetan ez gara liatu behar, beti ato. Hau da, hemen izendapen sistematikoan berdin dio zein den valentzia edo oksidazio zenbakia. Beti idatzi behar dugu atorekin. Eta horrela geratzen zaigu. Joan gara ezberdinak ikusten, begiratzen geratzen den oxigenoaren lekuan zenbakiak azpindizek agertzen direnean, barruan jarri beharko dugu, eta zer den gertatzen dena hidrogenoa agertzen direnean. Aurrizkiak jartzen dugunean, goratu behar dugu, 2 denean dela di, 3 denean tri, 4 denean tetra, penta, horiek dira izendapen sistematikoan erabiltzen ditugun berdin-berdinak. Kasu honetan, izango dugu hidrogeno, aurrizkiri gabe, hemen azpian ezer ez dagoelako, hidrogeno eta parentesi artean, dioxido, aurrizkia, oxidoaren aurrizkia aurretik jartzen delako, dioxido, bionengatik, dioxido bromato. Honela. Orain, hemen ikusten dugunez, hidrogenoak izango du azpindize, beraz aurrizkia jarri beharko diogu, izango litzateke hau berdea, beraz jarriko dugu dihidrogeno trioxido sulfatoa. Ikusten dugunez, aurrizkia hidrogenoarekin, aurrizkia oxigenoarekin, eta gero ez metala atorekin beti. Urrego egingo dugu, izango dela dihidrogeno tetraoxido telurato. Eta orain esken honetan jarriko dugu hidrogeno, aurrizkiri gabe, trioxido nitrato. Honela geratuko litzateke. Oso garrantzitsua gogoratzea, hemen ez dugula kalkulurik egin behar, sistematikoan da beti irakurtzea, bakarrik azpindizeak daukatera, ez dugu pentsatu behar zein den erdiko elementuak erabiltzen duen valentzia. Orain egingo ditugu beste 3 palau, baina izenetik idatziko dugu zein den bere formula. Hemen egingo duguna lehenik eta behin da elementua jarriko ditugu beti aurretik hidrogenoa, azkenik oxigenoa, eta erdian aurkitu behar dugu zein den ez metala. Kasu honetan hemen daukagu iodoa, hemen daukagu selenioa, eta hemen daukagu antimonioa. Jakin behar dugu zein den bakoitzaren ikurra, baina izango dugu horrelako zerbait. Hidrogeno alde batetik, hidrogeno. Iodoaren ikurra da I maiuskula, eta ondoren oxigenoa. Bakarrik falta zaizkigu azpindizeak. Gauza berdina hidrogenoarekin, hidrogeno, selenioarena da Se, eta oxigeno ondoren. Eta azkenik hidrogenoa, antimonioa dela Sb, eta oxigenoa. Hemen hidrogenoak ez dauka aurrizkirik, beraz hemen ez dugu ezer jarri behar. Hemen hidrogenoak dauka di, beraz 2 bat jarriko diogu. Hemen ez dauka zer, beraz ez diogu ezer jartzen. Ondoren, hemen tetra oxigenoarekin, beraz oxigenoari jarriko diogu 4. Di oxigenoarekin, beraz hemen 2. Eta tri oxigenoarekin, beraz hemen 3. Fijatzen bazarete, ez metalak ez dauka inoiz aurrizkirik, beraz, ez metalaren kasuan ez zaio zenbakiri jartzen. Eta hau litzateke, konposatu ezberdinak. Eta hau da bakarra, oxoazidoak, hidrogenoa, oxigenoa eta ez metalak agertzen direnean, zelan izendatzen diren izendapen sistematikoan. Beraz, ikusi dugu ikusi dugu sistematikoan eta baita ikasi dugu tradizionalean aurreko bideotan.